Tailetan, San Juan 18 segundora, eta orantxe du aukera Kaikuke zabaltzeko tarte hori, txapela sestao bidean jartzeko. Eta bigarren postuan Urdaibai, sendo, errenta ona Urdaibai une honetan hori 6 bat segundo. Eta hemen txedira, Bizkaitarrak estropadaren buruan, Kaikuk Urdaibairi 7, hemen berriz ikusita maniobra. Bai, eta horrezan Kaiku, 37 paladaitan sartu dela ziabogara eta alderantziz Urdaibai azkarrago, harrapatu nahien 41 paladan, eta hor daudela, bi ontzin diferentziakin bate bestia, Kaikuk Urdaibairi 6-8, eta nik uste dute Kaiku poliki badoala, denbora edo estropada aurrea duan neurrian, segundo bat, bi gehiago, eta nik uste dute hirugarren luze hau erabaki gorra da, haizeare pixka bate aurka daukate, eta luze hau oso garrantzitsua izan daiteke. Dago naize pixarroi, gutxi da, oso gutxi. Baina lehenengo eta hirugarren luze hauetan aurka daukate. 4 kilometroko abiadura du, 4 kilometro orduko. Kaikuk Urdaibairi 8, Hondarribi 14, San Juan 20 segundora, posizioak hau ese dira, Kaiku favorito garbia orain irutrainerutako errenta, eta hirugarren posturako Espainiako txapelketarako txartel horren bila leia, Hondarribi eta Orioren artean, orain Hondarribik segundo bateko errenta izango luke Orioren aurretik, baina burruka hori irekia dago. Kaikuk Urdaibairi 9 orain. Mikel Bametxe, Zabalondo jauna, a ber, 9 segundo Kaikuren alde. 7 ziabogan, uste dut esan bizela. Bueno, ata guzti 7 asko dira. Ondino luzebi falta dira eta rekuperatzen du zauzat. Bai, hori uste duzu luze terdin lortu lehikela? Bueno, ketxon egin gendun luze baten errekupera, beti izta pasatzen. Mirari zeroztak izan zen, baina argi dago favorito nagosia Kaiku dela. Bigarren etzen badun, bez atzarra, baina gure idea bentsat esan da gaur irabaztea txapelketa. Txarto ikusten du, urrengotan izango da, gorez bada. Gane da zuen helburuetariko bat edo nagusina edo hori da, txapelketan egotea, txapelketan ibiltzea eta irabaztea. Bai, bentsat prinsipio sobre idea gazegoen, txapelketatzen igez Kaikuken zauen moduen aberritzen dugu posible dan. La liga baztertu bari, behar badan denetu, zailkapen momentu honetan ona da, baina, igual gaurko ikusita, ez dakigu kanbide beharko daudun pentsamentuek eta igual zentral ligan edo, hori internatzailik ikusiko dau. Bera da horra egintzen dauna, baina ikusiko duzu pasatzen den. Eta azkenan, gaur sartu eskero, Espainiakoen parte hartzeko asmorik bai? Uste da baiet. Zedot, arraularia nahi baduen, zeitzik ez, atleti zuten da erregeko para, ez da? Bezegetik ezkara, zungo, gana hor diro mordo bat hau arraulari zentzako, euren nahi badazue, zungo, gara. Hale, eskerrik asko. Kaikuk erabaki du hau 12 segundo Urdaibairi, okerrik espada sestaoko entzat izango da urten ere Euskadiko txapelketa iaz bezala. 12 segundo Kaikuk Urdaibairi orain hirugarren luzean. Hondarribi 17, San Juan 24, pentsatutako zenbakiak hobetzen ari gara esan berri du orantxe ontzi barruan Asier Zurinagak. Orio eta Hondarribiren arteko lehia horretan errentatxo Hondarribirentzat, Oriorentzat, hirugarren postua orain Oriorentzat litzateke, hor beste burruka badago, badirudi bigarren postua Bermeoko entzat izango dela, eta Kaiku badoa baserri, 12-13 segundo. Bai, hor ikusi ditugu ziabogan, bigarren ziabogo horretan, esan dugu bi ontzin aldeakin zeudela talde guztiak, Kaikuk Urdaibairi 6, Hondarribiri beste 6 Urdaibaik, eta Pasai Doniban ere beste 6 bate bestean, baina ikusten da Urdaibai, Hondarribi eta Pasai Donibanen arteko diferentzia hori mantendu egiten dela, eta alderantziz Kaikukoak bikoiztu egin du, bigarren ziabogan 6 segundo balima ziren momentu honetan 13koa da, eta Kaiku badoa esan daiteke. Eta gure bagoaz, Bizkaitarra ontzira! Golpe de espalda. Leo acaba arriba, campeón. Y esta boya. ¡Vamos! ¡Va! ¡Sí! Oscar, cuidado con Urdaibai. ¡Prepárate! ¡Sigue, vamos! Carga, Miguel. Abisua Oskarri eta erne gero. Maniobra amaieran. Zurinagaren mesua. 14 segundo Kaikuk Urdaibairi. Hondarribi 18, San Juan 24. Bai, laugarren kaletikan hori ikusten dugu Pasai Doniban egoendik atzetik, baina hirugarren gotik Kaikuk hori esan dio aurrekoari erne, zeratik bigarren kaletik Urdaibai sartzeako puntu horretan pixka bat gehiago itxiberra gertatu zaio Kaikuri ez.
14 segundo Urdaibairi. Hori hortartean 16 izango litzateke, Hondarribi 18ra, San Juan 26ra. Hori da beraz elkapena. Okerrik espada hemen txapeldun erabakita dago. Txapeldun orderako zabalik utziko dugu leia. Urdaibai orain 14 segundora delako. Eta Orio aurreko txandako irabazlea. Dana nahastuta GPS-aren konparaketa eginda 16-17. Eta Hondarribire oraindik itxaropenekin hirugarren postu horretan amaitu alizateko. Baina Kaikuren garaipena Jose Luis Korta ezan daiteke erabakita dagoela. Bai, ikusten dugu Urdaibai 37 paladan, baino Kaikurekiko 14 segundo galduta, eta hori zaila da errekuperatzea azken luze honetan, haizea pizka bat alde daukate, baino taldekide guzti daukate alde, eta Kaiku, ni uste dute, hirugarren luze horretan, bigarren ziabogan ondoren, hor junda segundoak sartzen besteari, eta hirugarren ziabog horretan, bai 14 segundoko aldea bazitun, eta orain bani uste dute luze hori lasaixiago egiteko modukoa dagoela Kaiku, Eta zestakoen maniobra ona. Ona. Hemen Bermeotarren maniobra ere bai, hurbiletik ikusita. Zulaika aurrekalaia. Arego patroilanetan. Eta maniobra ostean genituen diferentziak berriz ere zabaltzen ari da Kaiku. 15 segundo orain Urdaibairi. Erne Hondarribi eta Orioren artean aldaketa delako, orain Hondarribi izango litzateke hirugarren 17ra, Orio 18ra. Hor dago gakoa, hor dago burruka. Bigarren, hirugarren, laugarren posturako burruka badago, baina Kaikuren erakustaldia ikaragarria gaurko honetan ere Jose Luis Zerkizia. Nik neuk behintzat aitortu behar dut, ez nuela espero Kaikutaren horrelako nagusitasun nabarmena, hain garaipen garbia baserri. Bai, lehenengo ziabogan 5 segundo Kaikuen alde izan da, bigarrenean 6 eta ja hirugarrenean gehiago eta horra hasi da, Ni uste dut, beti aipatzen dugu hirugarren luze hori erabaki gorra izaten dela, eta hirugarren luze horretan jonda segundoak sartzen, eta hirugarren ziabogarako ja 14 segundoko aldea bazuen Urdaibairekiko, eta hori mantentzen ari da azken luze honetan. Erne, azken metrotan asko argitu dira gauzak, horra haizearen konparaketa antzekoa. Kaikuk Urdaibairi 15, Hondarribi orain 17ra, Orio 18ra litzateke. Hor dago burruka, Urdaibaik eusten dio bigarren tokiari, hirugarren postuari begira, Espainiako txapelketarako izan daiteken hirugarren txartelari begira hor, Hondarribi, Orio, Hondarribi, beste burruka bat. Bai, Orioko San Juan laugarren, esango dugu 29 segundora baserri. Bai, pixka bat txanda honetan laugarren, eta Hondarrabiak hori dauka, oraindik luzeria badauka, hobetzeko, alegin horretan, eta indarra balin badituzte, Orion denboa bukatua da, Oriok ezin du ezer egin etxoin besterik, baina denbo hori ezagututa, modu izan ezkio, oraindik Hondarrabik pixka bat zuzentzeko aukera baditu, Kaiku nagusi! Kaiku Euskadiko txapeldun izango da berriro! Igaz bezalaxe! Kortaren kuadrilla erregemen! Zierbenako uretan! Kaiku Urdaibairi 13 segundo, Hondarribi 15era, Orio, behin-behineko zelkapen orokor horretan 15-16ra baita ere. Eta itxasoko epailea horre, Bermeotarren eta Hondarribiaren artean sartu da, arazorik izan ez da dingero. Kaiku egurrean dato. Itxasoko epaileak erne, abisu zehatza pala gurutzatuta hor, zer gertatu da? Abisu zehatza Bermeotarrei. Zer gertatu da hor, Jaun Andreok, erne izan daiteke gero tirabiraren bat, izan daiteke epaileen erabakiren bat, abisua oraine. Bermeotarrei, ene, bien bitartean Kaiku aurretik, erne Kaiku, bai, Kaiku txapeldun, hor dator Urdaibai, baina Urdaibai lehen kalera etorri da, ez zuen tartea hondirik, seguruenik izango da tirabira bat. Hainbeste lan egin ondoren. Bigarren sartu da Urdaibai, hirugarren Hondarribi, baina erne, azerre bizian amunarriz Hondarribiaren patroia epaileari begira, hemen dator San Juan atzetik, San Juan bukatzear,
Hondarribiarrak oso azerre epaimaiak erabaki beharko du hemen gertaturikoa. Kaikuren denbora 19:44.